Kasu honetan, ikasleak elkarlanean erabiliko dituzten baliabideak eta nola erabili behar dituzten azalduko ditugu sei ataza hauen bitartez. Vale. Eta zerronka batetan oinarrituko gara, eta kasu honetan, automozioko motorrak eta bere sistema osagarriak moduloa izango da. Bertan, lehenengo atala da pixkat, bilaketa eraginkorrak eta nola egin. Horretarako ondo azaldu behar zaie, erronka martxan ipini baino lehenago, ze modu dauzkien informazioa lortzeko, bale? Evidentzia bezala, erronkaren memorian azaltzen den informazioa iturren bidez erreferentziatzea eta geografia zehaztea izan daiteke erabiliko ditugun evidentzi motak. Bale? Denborak eta atazak egiteko garaian, argi utzi behar zaie, ez dela edozein modutara egin behar. Denbora limiteak daudela, eta pixkat erakutsi behar zaie operadore logikoak erabiltzen, eta bar. Vale? Eta tresna eta baliabidetan, pues Google, Yahoo, bilaketa motor ezberdinak, guzti hori erakutsi behar zaie manejatzen. Lehenengo bilaketa iragankorrak izan daitezen. Vale. Bigarren hontan, jokabide arauetan, e, eta zi aurkezten denean lehenengo ataletakoa taldeak egin ondoren da lan kontratu bat adostea. Vale. Beraien arteko harremanak lantzen diran lan kontratu bat zen modutara ekiditu behar dien arazoak eta zeo ze gertatzen denen ze erantzunkizun dauken bakoitzak eta nola baloratu gauza bakoitza. Ados. Eh, astero egingo da bilera, jarraipen bilera, guzti honei jarraipena emateko. Eta lan banaketa egiten dutenean, lana txintxilekatu beharko dute, adibidez, draifeko txantiloi batetan. Vale, hori da pixkat, jokabide arauak eta lantzeko bidea. Vale. E, Hurrengoan, ideia partatekatzeko nola azaldu behar dituzten eta baten landutako lanak. Vale, alde batetik gusten dugu irakaslei azaldu behar diela. Alde batetik memoria, induten memoria, indako lana, aurkeztu egin behar da, dokumentazio moduan, eta bestalde aurkezpena berare bai, landu behar da aurkezpena bera. Vale, horretarako bertan irudi, bideo, diagrama, grafiko eta abar erakutsi behar zaie erabiltzen eta aurkezten. Vale? Bi dokumentu horiek, bai aurkezpena eta bai memoria, formatu jakin bat daukate eta hori lantzen erakutsi behar zaie. Vale? Urrengoa izango litzateke pixka bat teknologia erabilera kritikoa eta arduratsua. Vale? Kasu honetan erronka hasi baino lehenago, hasierako sensibilizazio saio batzuk egon behar dira, pixkaten nola erabili informazioa, bale? Pasaitzak, nabigatzaile eta aplikazioak eguneratuta egon behar dira, suebakiak eta abarre, ingurune digitalen arriskuak eta guzti hori. Guzti hori erronka orkestu baino lehenagoko sensibilizazio saio bat izan beharko litzateke. Eta bukatzeko, eh, Iso buruz. azkenik, sei atalean, arazo digital simpleak eta ebazteko, pentsatzen dut erronkasi baino lehen, galdetik bat pasatzea oso interesgarria litzatekeela pixkate arazo zerrendak eta arazoak eta zerrendatzeko eta modu honetara gero soluzioa ipintzeko.
Vale, hasierako saioa prestatuko nuke, arazo txiki tipikoak eta ekiditze aldea. Hau da, kamera, mikrofono erabilera, wifi konektibitatea, arazo teknikoak, interneten konpodirako laguntzak, eta abar. Horretalako modu galdetegiak oso egokiak dira. Vale, eta hause izango litzateke pizkate atala. Vale, eskerrik asko, hurrengo arte.